kaixo, ni irati naiz eta gaur prestatuko dugu iratiren pintxoa. Hori prestatzuko behar die lau ogixerra, tomate bat, urdai azpiko xerra batzuk, eta salsa bat, gero esplikatuko lanu gaitu nan. Bale, azteko, hartu behar die ogixerrak, eta sartu behar die sigortzako makina. Bitartean, esplikatuko dut nola egiten den salsa. Salsa egiteko, behar da, pote bat hartu, perejila ez bete potea, gero olioz bete potea, gero ozpil pixka bat bota, batzuri batzuritu eta bota, gero tamari pixka bat, dala batza bezala, eta dena batidorekin ondo nas. Atera ditugu ogia ogia, eta gaini behar dugu tomatea erdi bitu dugu, eta tomatea hartu, eta ogia guzti tomatearekin, hola. Hola, eta gero jarri erda, ogiaren gainean, urdai azpiko xerra bat. Eta gero, hartuko dugu salsa, eta pixka naztu behar da, eta goiararekin hartu, eta kaldera bota. Eta hau da gure pintxoa. Agur!